hor gaude. Oso ondo. Galdera previo bat, Bai, ya que hau bideoan irtengo dan, vale. zuk badakizu trikitixa jotzen? Ez. Ez, lastima. Ematen duko desintasek inok ez dakila. Aplikazioa adin dute, hola, Vale. eta gero notiziatzera behar dut, eta tiki, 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 daiteke Ah, tablet batean hobeto, pentsatzen du. vale. Begira. Ba, baina ez gara izango gauza zuzenean Ez, ezer jotzeko. ez, Ez da saiatu, panderoa, ez da saiatu, panderoa. Zu saiatzen bazara ni pandero bat ekarriko dut. ba, Bueno, primeran, oso ondo, vale. bueno, datorren astean aipatu bideoak egongo dira eta Oso horrela, ondo, horrela joko dugu. primeran. Vale, bagoaz. Bai, nahi duzunean. Goizeko 10:28 sustatuko lagunak prest. Saio honetan, ostegunero, teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak kontatzen ditugu. Esan bezala, sustatuko lagunekin, Luistxo Fernandezekin. Egunon, Luistxo? Egunon, Zer moduz? bueno, pues oso jostari Ah, jaiki gara gaur, bai, eta jokoak erakustera etorri gara gaurko saioan. primeran. Bueno, eta halaxe da. Eta pilotatik, eskupilotatik, hasiko gara, ezta? Bai, gainera, bi eskutaraz, emaitza ikoitza daukagu. Bi aplikazioaren berri izan Mhm. dugu azkenengo 8 egun hauetan, eta hori etxek aipatuko ditugu. Primeran. Desberdinak dira, Mhm. izenez esango ditugu, eskupilota eta pilotakada. Mhm. Izenean, ez da igartzen zertan desberdintzen da, bata bestetik, bueno, igual Bueno, pilotakada. pilotakada, aquí hasiko gara, ze Bai. pilotakada joko fisiko bat da. Mhm. Eh, eh, hau da, eh, zera dago, eskerpareta dago, Bai. eta gainera trinketea, eta Mhm. beste frontoi pilotaleku mota batzuk, eta Vale. jokalariak dauzkazu, eta mugitzen dituzu, eta indarrez ematen duzu, keinuek botoi, joystick Mhm. moduko mugikorreko edo Bai. tableteko edo ordenagailuko ekibalenteekin, eta horrela jokatzen da. Eta, Mhm. bueno, pues erakutsiko ditugu, pantalla batzuk, Vale. ez gara jokoaren konektatuko, ze, bueno, erridikulo egingo nuke, eta, bueno, ez da niretako, baina, bueno, Mhm. hementxe daukagu, pilotakada, Vale. aukeratzen duzu, gizonezko edo emakumezko pilotari batzu Mhm. rolean jar zaitezke, eta jokatzen duzu, hor ikusten ditugu jokalari batzuk, gola izola, peloki, olako batzuk daude, gero ikusten dugu, Unai Loidi da nire lankidea, berak probatu du, eta gustatu zaio, eta horre ekintzak nola jokatzen duzun, Mhm. kasu honetan ezkerpareta tradizionalean, eta, bueno, pelota kanpora doakizu, edo ofertaren bat izaten bada, bi Mhm. bote abisatzen dizu, eta Bueno. horrela jokatzen da hau, eta, bueno, Mugikorrean, tabletean, aplikazio bada, ezta? bai, hori da. Mhm. Momentuz, bakarrik jokatzen duzu makinaren kontra. Hau Aha, da, ados. zuk aukeratzen duzu jokalari bat, baina kontrarioa virtuala da. Mhm. Baina garatzaileak, esango dut, bueno, pues, proiektu pertsonal bat dala ematen du, bueno, Vale. garatzaileak esaten du beta bertsio bat etorriko dela, non Mhm. sarean jokatu ahal izango den, Begira. geratu ezkero, konektatzen zara, eta beste norbait baldin badago, beste lagunen bati abisatu, eta jokatu beta funtzioa, Mhm. bertsio omen dago, ez da ikusten, orain hori instalatzen baduzu, baina horre agindua hor dago, partida Mhm. azkar bat sarean daudenekin, edo partida pribatu bat norbaitekin Vale. lagun batekin egiten baduzu, Mhm. eta ere sare lokal batean jokatzeko aukera ere hau da, wifian Ja, bai. eta enpresako egunean montatuko bagenu,
kodesinteseko edo segure erratiko partida lokal hori ere, Bai. egiten dugu kuadroa, final zortzienetatik, eta ni Begira. txanda horretan joango nintzen kalera, noski, eta nik irabazten Bai. duen. Bueno, eta Hori horixe, da. orduan, Kada. pilotakada. Mhm. Hau Androiderako dago, eta Google Play aurkitu daiteke, eta bueno, Mhm. helbide zehatza sustatun daukazue. Primeran, eta esan bezala, pilotarekin jarrituko dugu. Bai, eta bestea da, eskupilota. Mhm. Hau ere, bueno, pantailazoekin erakutsiko dugu. Vale. Eskupilota eta card game esaten dugu bere logoak. Mhm. Karta joko bat da. Eta nola da karta joko bat, bueno, fisikoak ere ezagutu, Bai. ikus-entzule askok ezagutuko dituzue, Mhm. fitxa batean, pertsonaiak baldin badira erabatekoak edo bestekoak edo obiektuak, Bai. autoen karta jokoak horatzen ditut nik umetatik, eta ez da. Bai. Orduan bere ezaugarriak abiadura, eta batzuk Mhm. humanoak ere hemen ala da, pelotarien indarra, eta trebezia, eta bueno, hiru faktoreren arabera, kartak banatzen dira, Mhm. eta gero lehiaketa batzuk daude, baina funtsean kartak elkarrekin erkatzen dituzu, hor Vale. hemen benetako pilotariak Bai. daude, eta jokatzen duzu, honetan ere, printzipio sistemak baldin bazaude aplikazioan edo jokoan, sistemak Mhm. botatzen duzu zure Bai. karten artean botatzen duzu zure jokalaria, eta segun zenbat puntu dituen batan edo bestean, sistemak kontra jartzen duena, tantua irabazi Mhm. duzu, eta aurkariak irabazi du tantoa, hemen aukera batzuk. Orain hemen testeatzaile berdina izan dugu Vale. eskupilotan, eta komplikatuagoa iruditu zaio Vale. Mhm. Unai izeneko lankide honi. Mhm. Baina, bueno, pues, printzipio moduan, pues, ondo. Hau ere, garatzaile personal batek Batekin. Mhm. egin du, izena Askorax. Askorax. Hori da, Mhm. Askorax Video Games, baina pertsona bada, Mhm. garatzaile euskaldun saiatu bat, ez? Begira. Eta, bueno, kasu honetan, Windowserako jaitsi daiteke Vale. aplikazioa, Mhm. baina Androiden ere badabil. Baina kasu honetan ez dago Google Play denda ofizialian APK izeneko Mm. artxibo deskargagarri baten bidez instalatu Ja. Behar daiteke. da, Igual vale. prozesuan egongo da onartzeko Google Play, baina bueno, APK-rekin ere instalatu dira, eta Mhm. nire lankidearen aprobak hola izan dira Hala izan dira. Mhm. mugikor batean, eta, bueno, pues hauxe, bi Bueno. irudizitala handuak, ez dakit, adimen artifizialaren laguntzarekin edo, susmatu ezakegu, baina, bueno, Ja. ahalegin pertsonaletan, eta norbait, holako gauzak estetikoki ere maila batera garatzeko Bai. laguntzen badu, bada zerbait, Bai, Gero, noski. beste batzuen arau deontologikoekin Tope egingo du, talka bai, egingo hoi du da, bai. horrek, baina, bueno, niri iruditzen zait, bai Bai. eskupilota Bai. joko hau, eta bai pilotakada, Mhm. proiektu Bai. txalogarriak, eta, Bai. bueno, estetikaren aldetik eta behintzat, bakoitza Txukuna, bere bai, hilbidea tanto, bai. oso itxura txukun eta profesionalekoa ikusiko Bai. dugun. Beste joko bat ere azaldu genuen, iaz, Bai. katedra. Mhm. Hori zen porrak egitekoa. Bai. Predikzioak Mhm. egitekoa, zenbait Bai. hizkuntzatan zegoen. Hauetan, ahaztu zait, eskupilota dago euskaraz eta gaztelaniaz, eta pilotakada lau hizkuntzatan, eta bat Mhm. euskara.
Begira, primeran. Bueno, horixe, eskupilotarekin zerikusia duten bi jolas, eta esan bezala, jolasten jarraituko dugu. Luztxo. Bai, hori da. Beste jolas badokagu, desberdina, eta hau erakutsiko dugu, ez talako aplikazio Aplikazioa. bat, baizik eta web batera eh, Bideratzen gaitu, eta hori da. sartu behar da. Bai. Sartuko gara, eta jolastuko dugu zuk eta biok. Ondo, ados. Ez da bat ere erreza, nire irudipenez. Bueno, bat pixka da jolastuko dugu, esplikatuko dut, ze titulu eman diodan, honen Bai. azalpenari sustatu. Antropeum, taxania kronologiko kultural bat. Bueno, taxania jokoaz hitz egin izan dugu, Bai. irudiak, argazkiekin toki bat identifikatu eta mapa markatu. Zer da taxania kronologiko eta kultural bat? Argazkiak beharrean obiektu kulturalak ikusiko ditugu, museoetako obiektuak. Esplikazioa bat, eta gero jokatuko dugu. Eta ez bakarrik jarri behar dituzu mapan, hau nungoa da, hau Egiptoko sarkofagoa da, edo Txinako erregen sarkofagoa da. Eta jokatu behar duzu mapan, eta garai kronologikoa ere asmatu behar duzu. Zenbat ditu honen, 1000 urte, edo 500 bakarrik. Vale. Bueno, orduan, konektatuko gara. Gero ere hemen museo, hau nungoa den, hau da, irudia edo objektu hori nungoa den edo zein museoetan dagoen? Bueno, gero hori erantzunetan dago, eta hau ere garatzaile bat da, Unibertsitate Estatu Batuar batean dagoen programatzaile bat, eta zehazten ditu iturri libreak badaudela honetan. Bai. Taxanian argazkiak Wikipediatik ateratzen ditugu, hemen seguraski ez du Wikipedia aipatzen, baina fondoetako batzuk igual libre izan daitezke Wikipedian ere badaude, baina aipatzen ditu hortikan atera ditula. Albistean behera, Open Historical Map, The Met dala New Yorkeko museo handi bat, lapurtu dituzten munduko objektu guztiak, British Museumak hartu ez dituenak. Bueno, jokoa legalki egina dago, objektu horiek nola jundia museoetara legalki egin den, beste kontu bat izan. Sustatuko albistea erakustera naiz, eta sartu gaitezen antropeunen. Luzea da, egunean behin bezala 10. Baina guztientzat berdina da. Orduan, behin jokatuta itzultzeak eduke zentzurik. Play today's game. Bazen ba. A ber, zer dugu hemen. Bueno. Alfombra bat daukagu. Nik esango nuke Afrikarra. Afrikan kolokatuko dugu alfombra hau. Nik esango nuke baietz. Bai, Afrika hundia da. Ego Afrika, Somalia horreki aldera. Etiopia lehen. Etiopian kolokatuko dugu alfombra hau, eta zementxe. Ez da taxanian bezala argazkiaren puntu zehatza. Ontsi ikusiko dugu zonalde geografikoa dela. Eta zenbat urte ditu honek, goian dago timeline selection daukat, ez da inzarra izango, bestela ez zara intxukune. Orduan, Kristo ondorengo 1000 urte, Kristo ondorengo 1500, berritzat joko nuke. Jarriko dut, a ber, 1600, 1800 eta artean. Ondo. A ber, ba. Bota dugu, ez. A ber, garaia bastante zaharragoa. Bai. Eta dago produktu alfombra hau, tunika bat, eta Peru, Ameriketako zibilizazio andino horietako gauza bat da. Bale, venga, beste bat, bion artean. Zer dugu hemen? Plater bat, Erromatarrak, Grezia... Ez, ikusi, hemen ikusten ditu nik letra arabiko batzuk, esango nuke. Begira. Utsi dazu niri saiakera, nik uste hau persa izango dala. Jarriko dut, Iranen, eta zenbat urte ditu? Honek, 1000. 1000 urtearen inguruan jarriko dut. Bueno,
Asmatu egin Lucho, du. gaur jolastu duzu, Asmatu. Lucho? Ez, sinistu. Ados. Vale, urrengoan bueno, venga, hirugarrengo dugu, ez du 10 egingo. Beste objektu bat, zeramikazko pitxar moduko bat, baina antropomorfoa agertzen da hor, gizon gorri bat, gizona, edo emakumezkoa, ez dakit, gizona igual, eta txakurtxo bat dauka magalean. Ni irudi hauetanak Afrikatik datozela. Ez, nik esango nuke aurrekoa bezala, hau Perukoa dela. Lucho, antzeslan edo antzerki tailerrak eta zemuz, jaizki, o... Estia zu sinisten. Ez asko egia esan. Bueno, hau ere jarriko dutor, onjala 1500 urte. Ara, begira! Ara, baina, nik nunk markatu du, bueno, hortxe, gertu, baina kostaldekoa zan, eta nik nun markatu du 1500, eta bez, berriagoa zan, bueno, ya está, pues hemen etziko dut, ikusleen eta esatariaren sinesgogortasunaren konformatu egingo naiz. Primera, Lucho. Bueno, baina oso interesgarria da, gero informazioa jartzen do, irudia, eta bueno. Bai, joko polita iruditzen zait. Uste dut, 10 asko dirala. Mapekin eta ibiltzeko. Taxania, bueno, bere motiboengatik bi punturekin jokatzen da Euskal Herria eta mundua. Pista hori badaukazu behintzat. Ez duzu kontinentea, bueno, bai, munduan bai, kontinentea asmatu behar da, baina Euskal Herria, baina, bueno, antropeun laburtu bostera eta taxania zabaldu bostera. Bostera. Helburu bezala, datorren urterako, helburu bezala, hori. Ez, baina oso ondo. Lucho, mentxe amaituko dugu, gaurko saioa. Beste albiste bat geneuken, ez dakit hori... Bai, bueno, adimen artifizialarekin, baina gauza hon bat. Herkulanoko bilkari bat zabaldu dute digitalki. Zer dira Herkulanoko bilkariak? Herkulano eta Pompeia, dira hiri erromatar, Vesubio mendiaren, sumendiaren leherketak suntxitu eta errautsetan erre eta zanpatu zituena, orain dela 2000 urte, ia. Eta olako indusketa batean, aurkitu zituzten bilkariak, hau da, papirozko rolloak, edo horixe da, horrela egite zen, liburua horixe zen, luzean zabaltzen zenun, eta biltzen zen, hola, kanuto bat zela. Eta zeuden erreta, baina osorik, erreta, hau da, lurpean, eta beroak, edo suak, edo labak. Bueno, laba ez da izango, labak zuntxitu ingo zituen guztiz, baina beste erabateko labe bat egontzan hor, errezituena, eta daude 1800 deskubritu izan direnak, eta horietako batzuk digitalki irekitzen hasi dira. Hau da, egiten dizkiote eskanerrak medikoak bezala, eskanerretatik pasa, eta bere egitura, barne egitura, horri bakoitzaren txiribuelta bakoitza eskaneatu dute. Eta eskaner horretan gainera bere, txiribuelta horietan dagoen azalera, alde batetik eta bestetik ere, digitalki aztertu. Baina hori irakurtzeko, adimen artifiziala erabiltzen ari dira. Eta unibertsitate batek jarri du sari bat, eta orain batzuek lortu dutena da, adimen artifizialarekin, bilkari digital hori ireki. Eta bertan dagoen tinta zaharra igarri, eta gerrekera zidatzietako tratatu filosofikoa. 2000 hitz inguruko liburu bat irakurgai, erretan dagoena, ezin da fisikoki ezin dira ausartu hori modifikatzera, eta hau, unibertsitate honek 5 ditu olakoak, eta hoiekin dago lehiaketa, eta bat ireki da, beste batean tinta dagoela igarri dute, eskanerretan eta lehenengo urrats batzuetan, hitz batzuk agertu dira oraingoz.
baina beste hirutan azaleran ez daukate tintaren arrastorik. Orduan, Ostras. hor dago, erronka humanoak ere badaude, ez da Bai, aire bai, bai. artifizialera bota eta ikusi zer dan, ez? Claro. Eta baita ere, geometria ere, bai, bilkariakola daude, eta ikusten dira azalerak elkarren gainean, baina ez dago argi, hemen haustura bat dago eta tal, eta hurrengo horriaren bueltarekin konfunditu gara, eta Ba, geometria, tintaren igartzea, oso interesgarria, oso ze ondo. interesgarria. Adimen artifizialarekin, baina buruarekin ere, bai, lantzen Hori ari da. diren gauza bat. Zuen albistean estekak eta... Bai, hori da. Eta irudiren bat ere, bai, norbaitek gerrekoera zaharra zuzenean irakurri nahi badu. Hori da. Ba, orain bai, ilustio amaierara iritsi gara, eskerrik asko beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte. Datorren astera arte. Ondo Agur. izan, agur.